bagoaz ekimena eztabaida, sakonketa, sintesia, idazketa eta jendarteratze egitasmoa da. Auzolanean independentziaren aldeko ideien leian eraginkorki eusteko asmoa duena. Bagoaz ez da hasiera eta bukare itxirik dituen egitasmoa. Luze aritzeko gonbita da. Era berriak bilatu eta garatuko dituen ekimena baita. Bagoaz jarduera erronketan zehaztuko da. Lehena simple bezain erraldoia da. Independentziarako arrazoi nagusiak bilduko dituen liburuxka labur, argi eta baliogarria argitaratzea 2012ko Durangoko azokarako. Eguneroko ideien leian eraginkorra izanen den tresna ekoiztu nahi dugu. Parte hartu nahi dugun guztion ekarpenak bilduz eta sintesirik onena idatziz. Hiru hizkuntzetan argitaratuko dugu liburuxka, euskeraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Baina irekita gaude beste hizkuntza batzuetan ere zabaltzeko. Bertsio horiek apaintzeko bolondresak bilduz gero. Liburuxkaren jarduera orain abiatuko dugu, urriaren hasieran idazkiak gure eskuetan edo prest izan ditzagun. Ekarpenak, personalak, nahiz talde mailakoak izan daitezke. Interneten bidez, nahiz esparru fisikoen bidez, egiteko aukera zabalik egongo delarik. Bagoaz ekimenak bere webgunea ere izango du. www.bagoaz.net, baita bere izgakoa ere, Twittererako, bagoaz, eta email berezi bat ere izango du, bagoaz@independentistak.net. Halaber, eztabaida esparru bat irekiko dugu Facebooken. Eztabaida talde fisikoak ere antolatu nahi ditugu prest dagoen jendearekin. Printzipioz, Iruñean, Baionan, Gasteizen, Bilbon eta Donostian eginen ditugu lan bilkura irekiak, baina antolatzeko asmorik agertuz gero, beste hainbat lekutan egiteko ere aukera egongo da. Halaber, Euskal Jendarteko 100 lagun erreferentzialekin jartzen ari gara harremanetan, ekarpenak egin ditzaten. Jada, erantzun batzuk jaso ditugu, gure artean ditugu. Ekarpenak, jakina, jendaurrekoak, edo era pribatuan ekoitzitakoak izan daitezke. Eta bukatzeko, gaur eta hemen, ekimen honetan parte hartzeko deia luzatu nahi dizuegu.